Nizo bat edo jende asko humorea zizketan oso modu harinean. Haitu? Horrela, humorea. Eta, iruditzen zait. Humorea da, entzun, humorea da oso gauza serioa. Txisteak, nahi bat ditu txisteak, ez? Nik ez ditu txisteak egiten, nik egiten dudana, nik hartzen dut errealitatea, eta egiten dut errealitate hori bihurritu. Eta buelta eman, eta irauli. Eta gero emate dizut zuri. Eta hori, osea, nire ez da humorea, nire da ukendu bat. Nik eman dizut ukendu bat zuri, zure barne utxune existentzial horrek eragindako erredura horiek baretzeko ukendu bat. Hori da nire humorea. Joder, hostia, kamu Dios. Zene ez edo, ja ez. Hori da ukendu bat. Luisik egin Netflixeko espeziala, eta esan, nik olako zerbait dinet. Eta hasi dazten, eta ni suertea hortan baita, telebiztakin, irratiakin, ikusgarritasun hori eukita, ez da zerotik astea ere. Ja, tearen un kartela eta bazeon, abertzite honeko, olako interes puntu bat bezala bazeon. Eta gero oso ona, nik nemazkila urte xentea bastante friki jarrita hortan, idazten, ikusten, ez duten, jendeak ezekin, oi? Horren jentzea zen, hori ez ditu ba. Eta repente junda, hostia, ondo ditu. Ni banekin. Baina azpeitira, ze daukagu azpeitiko aginpeta bernan, ez dakit ze festaan, zehazki, ez dakit behien urte hurrena, naholago zerbait. Eta taberna da GKS-ko taberna. Horrek, bideratzeu bizkat, tematika. Ego parte bat dintzatu, joder. GKS-ko taberna batera joan. Eta iti marra du GKS-ko. ¡Hombre! ¿Pasa? ¡Gizon! Hemen, reportajea dena grabatzen ari, hola! Hostias! Esotzea gaina, reporteru esotzea gaina. Ondo, itxiki. Zer egin askon? Etan biktima buruzko, momentu baten honitza bizkatako joan hau da, ze uste nun, karo, ideak etorrengo zaizkit, bata beste natzetik, baina gero konektatu nun berriz, nekatutak idatzi nuneko momentuakin, zala pandemia, azan, jarri ordenadoren, eta hola, Kriston nazka sentitzen baita, nazka pila, tio. Kriston nazka sentitzen. Zega, aztezia idazten da, hola, eta... Ke puto asko, tio, baina nazka bat, hola, tripan da dena, Osea, hola... Ze txarra, haure. Baina, garo, eta de repente... Joder, hoi bai. Hoi guzta ez dait. Venga, ba. Zuekin, Antxon Telleria. Harriko argiteria ondo, eta arropa, zainduko ETV-ko jantzitegiko lankide bat izan, diseinatu eziaztu mesedez, ze eraman behaten, da ze, zakize, kartela ingo dugu eta hola, eta gero, eta erosikot banketa bat ona, tio. Eta, igual utzen ditun 300 euro, mierda horretan, ze da banketa bat, eskuz, zakize, egurrekin egin da, eta hola. Eta zan, nire buruai esateko, ondo egoite gauza, joder. Gero dala txorrada bat, ze banketa bat ezun, tio. Baina, horrek ematen ziten, segurtasuna ematen ziten. Baina ez dakit errati daukat kapritxoa beti, ustean zait, gai polemikoena bukaerarako guztea. Prest zaudete? Irakasleak.
oso guai da jiran zehar, hau da, ikuskizuna, batea eta bestea zabiltza, baina gero ikuskizun horrekin inditzakezun beste gauza batzuk. Eta hoi pila disfrutatuet. Promozioa egitea pila disfrutatuet, generalen. Haupa denoi, ikuste duzu moduan hementzen nago, Iruñeko herrikoko komunetan, oso polita jarri dituzte. Oso polita jarri dituzte, ze asteazken hontan, iluntzeko 8etan hasita, bertan hariko naiz, nekatutak ikuskizunarekin. Eta Eibarreko izan zen, ikusi nuen ja, azkeneko fetxa jarri genuen jira bukatzeko, martxoak lau, bukatiko da jira. Eta repente egin nola eta, hostia, Eibarren naizean? Ez dut emanaldi bat eduki Eibarren. Jode, Eibarrekin, ez bat elanik beste kontuik, Eibar gorata era. Eta orduan deialdi genuen. Norbait guztiko bere etxea, eta eta jendea super jatorra. Eibar. Ongi etorri zuekin Antxon Telebia. Laugarrena, 3 siglek osatzen dute Eibar izena. E, ederra. I, ikusgarria. Bar, barkatu broma da. Eta 5. azkena, eta honekin bukatuko dugu ja bai. Eibar, elkarlanean hasi da Txernobilekin, bertako umeek udan 2 aste pasa ditzaten Txernobile. Mi esker, Eibar, eskerrik asko. Mi esker. Hostia, dago giroa. Digo, igotzea gara ez dula jetxina, hola, gero. Antxon, Telebia! Eskerrik asko. Hostia, oso ona hori, Jode. Xavier izan da hori, txiste horren egilea. Xavier, egira, orain Xavier lotxatu egin da, Ai, Xavier! Xavier, kagau! Ni akoplau da zu kagau! Askotan sortzea bibra hori baita, zuzenekotan. Publikoakin, pam, eta mejora ditezu asako. Txiste berri pila bat idatzi dut publikoa esker. Ze emate izu golako berotasuna, realmente, arrotu itezea, tia. Baina nigozen naiz, aldaera desente, hasieran zeuden testuan agertzezian txiste pila bat, izan dira gola. Publikoak emate izula inbesteko beroa, de repente, eta pum! Botatzu bat berria. Ostia, tia. Adibidez, momentuaten Mirri paiasoa, no? Ta, pues, imaginatu Mirri da drogak, da itetzela gizton grazia, da, pues, Mirrin versio rockeroa, no? Marra. Eta hoi emanaldi baten eta izan. GKS, baina ondo, benetan, Bueno, hemen, lehen galdera izan da, zema joan zineten zorea zula, hemen, GKS-goak zema dira? Inor? Joder! Edo igual, badaukazu beste koge bat, zuen artean. Zapalduri aldiz. Ernai! Egongo da jendea, eta zu zesango izu, ondo, aritzarete oso zentratuta, lanean, serio, oso serio. Serio egi, igual. Serio egi. Nik, eskertuko nuke horrela tarteka, irri barraitxoren bat edo. Egin irri, irabazera goaz. Nahiko ernai da hori, Ez da zuen estiloa, Eta gero euskerarekin lotzearena, telebistan izan dian emaita, egon da hor, zensura, esango du, zensura baino, bueno, pues, leku batzuta ja ez gara sartuko. Terreno batzuta, ez gu oso terreno atseginetan daola, eta hor txiste oso onak behar dituzu jendeak parrain dezan. Baina jazte bali mazia pixkat ganberroan aiten, eta nire lehenengo plazak egiten hasi nintzen daola gertabizetan, ja eta buruzko txiste bat ditezu, eta ja jendeak, aipa. Niri osaba batek esaten dit hori askotan. Gure garaian, ze horrela hitz egiten du, gure garaian, aztek beste kasta bat geneukan, beste
beste iniziatiba bat, aktiboagoa ginen. Egia, Josa honek urte asko egin zituela talde batean, akaso ezagutuko duzu? Eta. Edo barre egingo dugu ez hau, ibirrio hau, berak dio, taldearen planteamentua ona zela zeran, baina lehenengo booma iritsi zenean, okertu zela pixka bat kontua. Eta gu esan da, igual, ja joan egon naiz. Azken gauza bat gehituta, hori bai. Gora, maketa, lehiaketa, zuekin Ainhoa, Vitoria eta Julen Idigora, txalo bero bat! Jode, aspalditik ideia txisteak, etari buruz. Baina, hola registroietan da, euskera eta jendaurrean da hain suelto, ba igual ez da hainbeste egin. Eta orduan alde batetik daukazu, jode, pixkat bermea, bueno, lur hau ja nahiko ibilita badago. Gero ez ditzen batek, ibilizun, ba igual gehi bat baia semanitak, gazteleraz. Eta ez da iguala, hori iregia da, beste atxikimendu bat ere badaolako, hizkuntza batik, identidadea, hau eta beste. Baina, bueno, osea, intziala, ja. Txisteak intzian. Zarun, hain konprometitua izan gabe ere, daukazu zerbait, eragiteuna tensioa. Fa. Eta orduan, osea, nik ez inundik inoa ere, bidea iriki zentzu hortan. Baina aldi beren, da, etengabe, epa. Eta gero hortik, ba, Zu bakizu, ez ezula ezer larririk esango, baina jendeak ez, orduan, bueno, ateazu gai bat, eta gero gai horiekin zoaz alde batea eta bestea. Zela, gure aitona etxea bakarrik dago, eta jarri alarma bat. Ez da gustatzen. Ta ber, nire buruai grazia ideo. Zaila ala, jaja. Ez da jaja inoiz, baina da. Orgasmillo cerebral, hola, bai, hoi gustatzen egin, eta hoi guapo da. Aspaldi ez du gehiagi euki, hori ere, egia da, baina sensazio esatea, ostia, toma, tío, ze ona hau, hoi oso guai da. Eskerrik asko, Agipe, hau pasuek!